Dale cabeza Santiago Bernabéu. Urduri. Bueno, atzoko podcastean komentatu genizuen bezala, gaur Madrilen gaude, Reala eta Real Madriden arteko partia ikusteko. Ikusten duzuen bezala, ondo jantzita gaude, Xon, Txek. erakutsi zuria. Serixotasun pixkat erakutsi behar da, baina barrutik ezin du faltau, ez honek. Zoi zurixe da, ointxe kalera jongo gera. Eta bueno, Bernabeurako akreditazioa dakau, orduan bertatik komentatzen saiatuko gea, zuzeneko bat etxen partiduan inguruan, eta ikusiko lortzen deun, eta evidentemente haber irabazteun, ez? Outfit txeka irten aurretik. Guazen. Bueno, momentu honetan, metrora guaz, ditxugu gutxi gora bera 40 minututxo, así que hori, bertara jongo gera eta eaz geran galtzen. Detaile bezala nungoz? Getafen gaude. Bai, espero dugu Damian Suárez aurkitziak garetik, ze bestela geroko gera motxila gabe. Eta ez duzu bloga aukiko, así que... Ahí. Lehenengo arazua, Markel, ze pasau da? Ez dugu asmatu txartela ateratzen, eta... Eta bazpare jertzie pinideu por si las moscas. Bueno, behintzat heldu geha Santiago Bernabeura, oraindik ez dakigu sartuko geran edo ez, baina esan dezakegu kanpotik nahiko garberaren itxura duela. Bai, nahiko zatarra momentuz, ez? Baina, bueno, barrutik ia gauetzen, ez? Zerako herria de bai. Bueno, bertan gauzea, hemen ikusi ezakezue Bernabeu berrixa nolakoa dan, hor atzian, 49 garren. Atian sartu gera oin gutxi gora bera ordu erdi barru, eta ointxe bertan urduri ala ez. Nik uste ez dugula oraindik asimilatzen non gauden eta zer daukagun aurrean. Orduan kontuan izan da final erdi bat dela, Reala 90 minutura dagoela final baten egoteko. Nik uste dut inkontzientzia horrek oraindik lasai mantentzen gaituela, baina aldatu daiteke hori. Ba, nik ere uste dut, ate horretatik sartuta gero ja, bihotzaren erritmoa asko igoko dela. Baina, sentsazioak? Onak, eta ez. Lehenengo albiste txarra zein da? Kamera gabe gero gera, ze, klaro, sartu gara prentsa idatzian eta ezin dugu kamerarik sartu. Orduan, dana, mugikorra egin grautzen zeuko gera. Baituz, haber gualtatzen duten kamaria. Barruan gaude, así que nahiko. Barruan gaude, así que hoy chicos, Lehenengo pausu bain. hori da. Hauzi izango da gure lekua, gaurko partidarako, espero dugu hemendik post handi-xarekin ateratzea. Gau historiko baten aurrian gol. Hori da, eta, bueno, hemen ikusiko zu bezala ikusten dugu. Barrene! Kanporak eta berdinduta. Gauza bat esango dugu. 16. minutua. Gehiago ospatu dugu, eta aurreko guztixak atzera behigute. Begirada txarrak. Goazen, eh? Dale cabeza Santiago Bernabéu, bigarren gola Realak. Ahot gabea da. Bigarren sartua Martinelli. Ikusi sentsazio. Real Madrid gola sartu du, horrelako gauza gertatzen dira zuzenean grabatzean.
Urduri, ez? Urduri eta ez dakit horako itxuko bat nago. Zuzeneko egiten ari gara. Prorroga. Urduri! Oso. 30 minutu horretik ikusiko dugu nola baitzen. Partetik, hori bat esan da guretzat partidua zuekin bizi izatea, zuekin bizitzea, zuekin kontatzea. Bueno, gure Errekopako bidea amaitutzat eman dezakegu, benetan erabat izan da. Mingarrixa, benetan. Zuzeneko bat egin dugu, oso polita izan da. Jende askok ikusi du, edo, behintzat guk esperu genuena baino askoz ere gehiago. Oso polita izan da, gainera partida nola jonden ikusita. Zugarrizko esperientzia izan da, ikusi nola realeko zaletuak oraindik ari diazen taldea animatzen, indala 15 minutu amaitu da partida. Eta Benetan minduta gaude. Gainera, normala da. Gure sorte txarrerako zuzenekua ez zaigu gorde. Behintzat gure buruetan, gure memorian mantenduko dugu, bizita osorako. Pentsa ume txiki batzuk bezala egon gerala, partida osatzen, disfrutatzen, esperientzia hau bizitza osorako eruango dugun irai bat izan dela. Zuzenean esan dugu, baina hemen ere berri errepikatzen dugu eskerrik asko denei ematen diguzten babesagatik, bai Twitchen, gaur, bai TikToken, YouTubeen, Spotify, Danian. Eta, espero duguna da, laster bueltatzea horrelako partida batera. Berriz ere gaur sentitu ditugun eta bizi izan ditugun emozioak berriz ere sentitzea. Eta nik uste dut lortuko dugula, aurten lortu dugu, iazko kolpea eta gero altxatu gara, eta orain ere altxatuko gara berriro ere. Orain ligako bide bakarra geratzen zaigu Europara heltzeko, ea ematen digun bai jokoak eta bai indarrak hori lortzeko eta jarraitzera. Aukeratuko ahalko banu honelako partida bizitzea, hau errepikatzea, aukeratuko nuke dudarik gabe. Gehitzeko oso polita izan dela, baina azkarregi amaitu dela. Denok egon nahi genuen apirilako 26an Sevillan, larunbat hori gozatzeko. 20 minutu izan dira, baina zelako 20 minutuak, bai. Ez ditugu 5 minutu ere ez eduki, edukian lasa joteko, edo aire pixka bat hartzeko ere. Ze polita den, realeko izatea. Frasetxo hori sartu behar zen honora nahi. Dana jasotzen geratu bera, dana pixka eta asimilatzen. Eta ontxe, zehoko bera prentsa horrekora juten. A ber, utziten diguten. Hori da. Nada más. Naiz eta gaur ez lortu nahi genuen finala jokatzea, baita ere printzat niretzako, nire buruan, nire bihotzean gaurko gaua ere hor geratuko da. Hemen utziko dugu gaurko bloga, gure lehenengo bloga eta gure lehenengo esperientzia historikoa. Bai, oso pozik gaude, penarekin joaten gara etxera. Bai. Berandu da, kantzatuta gaude, egun luzea izan da, baina merezi izan du, Ontxe Antxelotiren eta Imanolen prentxaurrekora joan gara, klipen bat grabau dugu, hortaz. Gogoarekin gelditu gara galderatxoren bat egiteko, baina esen igual egunik onena, esen momentua, baina hurrengoan bueltatuko gara eta seguru entzungo gaituztela. Lehen esan bezala eskerrik asko danagatik, zuen gabe hau etzan gertatuko. Así que hori, hemen utziko gaurko bloga eta eskerrik asko, Bai.